Udalak damaizki bost. Bost aldiz indu kalera bilera neurketa, soziolinguista linguistika klusterrakin, eta, bueno, ez, laugarren aldia, markatu. Lau aldiz, 2001-an, eta bost urtez behin izaten dau. Eta, bueno, ba, gorakada bat, txiki bat izan arren, bazken aldiko hontan, berakada nabarmena indu, eta kezka handia sortu du udalean horrek. Azkenen, bueno, kalera bilera neurketa herritarrena da, eta gu parte gara, baina herritar guztiak ere parte hartu behar dutela iruditzen zaigu. Aurreta gazten arteko erabileran gatikan sortu zaigu kezka, ze bueno, asko jetxi da, ia 12 puntu. 2011-an, 2016-an, ia 12 puntuko berakada izan da. Eta baita ere, pertsona nagusiak aurrak ez daudenean ere asko jeisten dute bere erabilera. Euskara indartzeko eta euskararen arnazgune izaten jarraitzeko, ba, bueno, denon arteko lana dala eta denon arten bultzara bat aberrematen diogun, eta bueno, ekimena hau eta lanketa saio hauetan, ba, aber herritarrak etortzen diren eta parte hartzen duzuen denak, eta gure bertan izango gara eta gure aldetik ba alde guztia eingo dugu aurrera jarraitzeko honekin, gure hizkuntza eusten. Prozesu honetarako tailer parte hartzaileak antolatu ditugu eta tailer parte hartzaile hauen helburua izango da anoetan euskarak bizi duen egoera aztertzea elkarrekin eta aurrera begirako erronka nagusiak zehaztea. Horretarako tailer hauetan galdera zehatz batzuri erantzuten saiatuko gara. Honakoak dira galderak. Anoetan euskararekin gertatzen ari dena gure herrian bakarrik gertatzen ari alda. Ikusten ari gara udalerri euskaldun askotan antzeko joerak ari dira azaltzen. Zergatik? Zer egin beharko litzateke euskararen erabilera areagotzeko eta guk herritar moduan zer egin dezakegu? Galdera hori erantzuteko bi saio nagusi aurre ikusten ditugu eta horrekin nahikoa ez balitz hirugarren saio baterako aukera ere zabalik utziko da. Aurrera begirako ibilbide horri bat marraztuko dugu eta erronka berriak zehaztuko ditugu. Saioak azauraren 4an eta 18an izango dira, goizeko 10:30-tik 12:30-etara luzatuko direnak eta herritar guztiei irekitako saioak dira. Iruditzen zaigulako guztiok ditugula, gure usteak, pertzepzioak, bizipenak, eta horiek jasotzea oso interesgarria iruditzen zaigu. Ba, galtza hundi guain eskualdetza erabaki duen momentu honetan, anoetan olako prozesu bat abitzea, ikearrizko postasunekin hartze deula, batez ere, prozesu honen helburue eta galtza hundiren helburue nik uste dut berdina digelako, eta zein da helburuei, bazkenen herritarrak aktibatzea hizkuntzan egoeran inguru. Esan genezake eskualde mailan, ano eta badala beste herrientzako eredu izan litekeena.